Egun on guztioi, gaur hasiko gara konposatu nitrogenatuekin. Ta ikusiko ditugun lehenengoak aminak izango dira. Kaixo, konposatu nitrogenatuekin hasteko, lehenengo ikusi behar dugu nitrogenoaren ezaugarriak. Vale? Eta, lehenengo ezaugarria beti da bere zenbaki atomikoa 7 dela, eta orduan horrekin egiten dugu konfigurazioa eta ikus dezakegu zenbat elektroi falta zaizkion zortzikotea lortzeko, bale? Ego hemen dauzkala 5 eta orduan zortzikotea lortzeko 3 falta zaizkio. Beraz, nitrogenoak, gainera hemen ikus dezakezuen nola 3 elektroi hauek askeak dira, oda bakarrik daudela bere orbitalean, eta orduan partekatuko dituela 3 elektroi horiek beste 3 lortzeko, eta horrela zortzikotea lortzeko. Beraz, nitrogenoak zenbat lotura behar ditu? Edo zenbat lotura egingo ditu? 3, bale? Karbonoak 4, oxigenoak 2, eta nitrogenoak 3 lotura, bale? Orduan, horrekin has gaitezke ja formulazioarekin, bale? Kontutan hartuz, nitrogenoa 3 lotura. Orduan, ikusiko ditugun lehenengoak izango dira, konposatu nitrogenatu, hasierako konposatu nitrogenatuak dira aminak. Aminak izan daitezke primarioak, hau da, bakarri daude lotuta kate karbonatuari alde batetik, bale? Hemen izango genuke kate karbonatua, R jartzen dudan guztietan da kate karbonatua, bale? Bai lineala, bai ziklikoa, orduan. Hori izango ditzateke amina primarioa, bale? Esan dugu nitrogenoa 3 lotura dauzkala, orduan. Hemen, ikusten bauzue, bat da kate karbonatuari lotzeko, eta orduan, zenbat falta zaizkio 3 izateko? 2, bale? 2 horiek hidrogenoak izango dira. Bale, hori izango litzateke amina primario bat. Amina sekundario bat? Horrelako bat. Bale? Bi aldetik, bi kate karbonatuetara egongo da lotuta, eta orduan horregatik sekundario, bale? Eta zenbat hidrogeno? Badauzka hemendik 2 lotura, orduan bakarri falta zaio bat 3 lotura izateko. Bale? Hemen R' jarri dut, baina egia da kate hauek berdinak izan daitezkela, gero ikusiko dugu, baina berdinak, ezberdinak, edo zein. Eta geratzen zaigu amina tertziario, hau da, nitrogenoak behar dituen 3 lotura horiek kate karbonatuetara izatea. Bale? Azken hau jarri dut gorantz, baina izan daiteke gorantz, berantz, bale? Orduan, hau guztien adibideak ikusiko ditugu eta nola izendatuko genituzke. Egia da pizkat lio delako, batez ere sekundario eta tertziarioetan aukera asko daude izendatzeko, baina lasai eta esango dizuet zein gomendatzen duen jupak, eta pausuz pausu. Adibide batzuk jarri dizkizuet hemen, bale? Guzti hauek dira amina primarioak, bale? Amina primarioak 2 modutan izenda ditzakegu, bale? Horietako bat, egia da esaten dutela jupakeko beto dagoela, eta orain nik azalduko izan zergatik pentsatzen dudan hobeto dagoela, bale? Baina biak erabiliko ditugu. Egia da, zuei zelen sartzen bazaizkizue aminak, simpleenak sartuko zaizkizuela, hau da, agian sartzen zaizu horrelako bat, edo horrelako bat, bale? Ez dut uste lotura bikoitzak agertuko direnik, ez da ezer, bale? Eta normalean ateratzen dira bakarrik formulatzeko, bale? Ez dute parte hartzen erreakzioetan, eta hori. Egia da erreakzio batean parte dezaketela, ikusiko dugu erreakzio hori eta arazorik ez, bale? Baina gogoratu hauek beti direla bada espadak, bale? Normalena ez dela sartzea. Baina, hala ere, eman behar ditugu eta begiratu behar dugu ondo, eta bar. Bale? Orduan, aldatuko dut pizka kolorea eta lehenengoa. Bale, lehenengo aukera izendatzeko. Gu badaukagu kate karbonatua eta gero badaukagu amina. Orduan, jartzen dena txiskia aminentzako da amina. Bale? Amina hitza amaieran. Bai? Orduan, kasu honetan, amina egongo ez balitz nola deituko genuke honi. Lehenengoan nago. Etano, ezta? Bale? Nola deituko dugu hau? Etan, gogoratu, oraidik hitza amaitzen ez bada, hori ez dugula jartzen, bale? Etano izan beharrean, geratu behar gara etan, bale? Orduan, kasu honetan, etan amina.
Zergatik ez dugu jartzen non dagoen amina? Aukera bakarra dagoelako, bale? Lehenengo karbonoan egotea. Bai, hemendik zintzilikatuta, kasu honetan bezala, eta bai, hemendik zintzilikatuta, hori izango litzateke lehenengo karbonoa. Bale? Pentsatu, ez dela aldatzen, funtzio dena ez dela aldatzen. Bale? Hau da, konposatu oxigenatuetan ikusi dugu funtzioa dela garrantzitsuena, nitrogenatuetan baita ere. Bale? Funtzioa da amina, eta amina da garrantzitsuena, beraz. Berari lotuta dagoen karbonoa beti izango da lehenengoa. Bale? Izkinetan dagoenean amina, Bale? Gogoratu, adibidez, kasu honetan, bale? Beti lehenengoa izan behar da muturrean dagoena, orduan ezin da hau lehenengoa izan, baina muturretan daudenean aminak beti lehenengoa berari lotuta dagoena. Bale, eta beste aukera izendatzeko da gauza bera, baina kate karbonatua erradikala izango balitz bezala. Bai? Orduan, etan esan beharrean, esango genuke, etil, etil, amina. Vale? Venga, horrela izendatuko dugu bigarrena. Kasu honetan, lehenengo karbonoa, bigarrena. Bai? Orduan, hau izango da, hau ja ez da etano, baizik eta da eteno. Ezta? Eten, amina. Berriro zergatik ez dugu jartzen non dagoen lotura bikoitza aukera bakarra delako. Vale? Orduan, amina inoiz ez da lotuko lotura bikoitzaren bidez, eta orduan bakarrik geratzen zaigu aukera hau. Vale? Eta beraz, beste izenarekin izango da etenil amina. Bai? Hurrengoa. Hemen, hurrengoan, esan behar dugu non dagoen amina, bale? Beste aukerak daudelako. Nik amina zintzilikatu dezaket baita ere hemendik, bale? Aukera gehiago daude. Orduan, kasu honetan, esango genuke, lau karbono, ezta? Bale. Butan, bat, amina, bai? Eta beste kasuan, beste izenarekin, esango dugu bakarrik butil amina. Zergatik? Beste lekutik zintzilikatuta dagoenean ez dugulako izen hau erabiltzen, baizik eta izen urdina. Eta horregatik Jupakek gomendatzen du beti urdina erabiltzea. Zintzilikatzen badugulako amina beste lekutik barkatu, hori da erabiliko duguna, beraz, horregatik esaten du Jupakek. Orduan, gure aholkoa da beti hori erabiltzea. Zergatik daude hainbeste izen? Jupakek arauak aldatu ditulako ez dakizen bat aldiz. Eta orduan, onartzen ditu ja erabili dituen izenak. Baina, printzipioz eta orain gomendatzen dutena da hori, gure kasuan urdinez jarri duguna erabiltzea. Beraz, behekoetan, azpikoetan, hau bietan, zer egingo dugu? Urdina erabili. Zintzilikatuta badago beste ez lehenengo karbonotik baizik eta bestetik erabiltzen da hori. Orduan, bakarrik izendatuko ditugu urdinekin. Hemen, zenbat karbono daude? 3. Gogoratu beti zenbatzen dena dela karbono kopurua, hori ez da aldatzen, ez oxigenatuetan, ez nitrogenatuetan. Orduan, propan, bi, amina. Eta zergatik jartzen dugu bi hori, aukera gehiago dagoelako, nik hemendik zintzilikatu dezakedalako amina. Eta bestea, badaukagu baita ere lotura bikoitza, orduan, izango litzateke, lehenengo gauza, zein da lehenengo karbonoa, pentsatuko dugu, nola zenbakitu karbonoak. Beti, gure helburua funtzio bat badago, da funtzio hori harik eta lehenik aurkitzea. Beraz, hemendik hasten banaiz, funtzioa daukagu bigarren karbonoan. Eta hemendik hasten banaiz, funtzioa izango dut 3. karbonoan. Beraz, ze aukerarekin daukat zenbakirik basuena funtzioa daukan karbonoan, aukera berdearekin. Beraz, hori da erabiliko dudana. Bakit beste aldetik hastean lotura bikoitza dagoela, tal guzti hori, ondo. Baina lehenengo irizpidea da funtzioa lehenago aurkitzea.
Vale? Orduan, gure kasuan, hau, nola izango litzateke, but, iru, en, ezta, amina egongoz balitz, hau deituko genuke, but, iru, enoa. Bakit ezetz, beste aldetik hasiko eginetekelako zenbat, baina, but, iru, en, bi, amina. Eta honekin gogoratu ikusi ditugula amina primarioak. Orain jarriko izkizuet, sekundario eta tertziarioak nola izendatzen diren berdin egiten delako. Eta hauekin, orain dipizka balio, lio gehiago aurkituko dugu, 3 aukera daudelako. Baina, lasai. Hemen dauzkago batzuk tertziarioak, beste batzuk sekundarioak. Berdin zaigu, izendatzen dira berdin. Orduan, lehenengo aukera izendatzeko. Aukeratu behar dugu katerik nagusia. Kate nagusia. Orduan, zein izango da kasu honetan jarraituko dugu betiko irizpideak. Loturak ez badaude, kate karbonatu luzeena. Kasu honetan, lehenengo bi kasuetan, kateak berdinak dira. Orduan, kasu horretan, zein izango da kate nagusia, horietako bat, berdin zaigu zein. Orduan, kasu honetan adibidez, kate nagusia, CH3 bat. Edo zein nahi duguna. Eta horri gehituko diogu betikoa, ze lotura motak dauden, eta besteak izango dira guretzako erradikalak. Eta amaieran ezarriko diogu amina atxizkia. Orduan, izango litzateke dimetil, metan, amina. Beste aukera zein da? Hirurak metiloak izango balira bezala hartzea. Eta kasu honetan berdinak direnez, tri aurrizkiarekin. Trimetil, amina. Hirurak erradikalak izango balira bezala. Hurrengoan, gauza bera. Lehenengo aukerarekin, badaukagu etil, etan, amina, eta bigarren aukerarekin, dietil, amina. Zein da iupakek gomendatzen duena? Lehenengo urdina. Zein da gehien erabiltzen dena? Bigarrena, gorria. Hori bai, noiz? Kate guztiak berdinak direnean. Kate guztiak berdinak direnean normalean aukera gorria erabiltzen da. Baina egia da iupakek goikoa urdina gomendatzen duena, azkenean urdina delako baita ere beste aurreko kasuan primarioetan erabili duguna. Orduan nahiek gomendatzen dute hori. Erabiltzen dira biak. Egia da, kasu hauetan ezagunenak trimetilamina eta dietilamina direla. Eta jarriko gara hurrengo kasuetan. Lehenengo egingo dugu hau, eta aukera urdinarekin. Orduan, kate nagusia zein izango da? Kate luzena kasu honetan. Lotura bikoitza edo hirukoitza baldin badago, baina gogoratu zuei sinpleenak sartuko zaizkizuela sartzen baldin badira. Zelen, orduan, ez naiz hor sartuko, baina kate nagusia, kasu honetan, loturarik ez badago, izango da katerik luzena. Lotura egotekotan, izango litzateke lotura daukana. Orduan, kasu honetan, zein da kate nagusia? Hau, 3 karbono dituelako. Beste honek 2 ditu eta beste honek bat. Orduan, 3 karbono dituena. Eta besteak erradikal bezala eta alfabetikoki ordenatuta. Orduan, jarriko genuke etil, metil, propan, amina. Baina kasu honetan, ezer gehiago jartzen ez badut, nola dakinik metil hau benetan nitrogenoari lotuta dagoela, gure kasuan bezala, edo propan honen parte dela. Hau da, hemendik, kate honetan, propanoan, metil bat daukadala zintxilikatuta. Orduan, ze jarri behar dut, hauen aurrean, etil eta metil aurrean, jarri behar dut, zeri dagoen zintxilikatuta. Eta zeri daude zintxilikatuta?
nitrogenoari, N-etil, N-metil propanamina. Vale? Hori da, primeran dagoena, esatea N-eri zintzilikatuta dagoela. Aurkitu ezakezuela etil-metil propanamina? Bai. Vale? Baina, bueno, ondo dagoen moduan da horrela. Vale? Beste aukera, hirurak metiloak bezala izendatzea, hau da, guztiak hil atxizkiarekin eta alfabetikoki ordenatzea. Orduan, kasu horretan bai, etil, metil, propil, amina. Vale? Kasu horretan, jasupatzen dugu guztiak daudela nitrogenoari lotuta, eta ez dugu ezer jarri behar. Vale, eta hirugarren aukera hemen, eta da, lehenengoan fijatzea, vale? Eta ia berdin egitea, hau da, esartzen dugu kate nagusia, eta orduan baukagu 3 karbonoko katea dela kate nagusia, vale? Baina hil atxizkia jarriko diogu, esango genuke dela bien kombinazio bat. Vale? Orduan, hori da gure kate nagusia eta beraz, kate nagusia egon behar da aminaren aurrean. Vale? Berdin zaigu alfabetikoki 3 erradikal horiek ezberdin ordenatzen badira. Vale? Kasu honetan zaigu gertatuko. Baina, irizpidea izango da, kate nagusia amina atxizkiaren aurrean, justu aurrean egotea. Vale? Orduan, eta baita ere. Eta kasu honetan baita ere erabiltzen da N. Vale? Orduan, hau nola izendatuko genuke modu honetan? Ba, N, etil, N, metil, propil, amina. Vale? Naiz eta kate nagusia izan, hil jartzen diogu baita ere. Venga, eta ikusiko dugu hauek hirurak azken adibidean. Gero beste bat jarriko dut. Vale? Kasu honetan, badaude bi etilo eta metil bat. Vale? Orduan, zein da gure kate nagusia? Etil bat. Bai? Orduan, kasu honetan, adibidez, hau hartuko dugu kate nagusi bezala. Orduan, hori izango litzateke N etil, N metil, etan, amina. Vale? Aukera gorriarekin, dietil, metil, amina. Eta aukera berdearekin, hau da, hil atxizkia jarriz, baina markatuz zein den kate nagusia aminaren ostean jarriz, jarriko genuke N etil, N metil, etil, amina. Vale? Gogoratu, urdina eta berdea direla gauza bera, baina bat loturak markatuz, vale? Eta hau dela urdina beti jupak gomendatzen duena, vale? Eta bestea guztiak erradikal bezala, baina, hau da, hil guzti atxizkiekin, baina kate nagusia markatzen dugu amina atxizkiaren aurretik jarriz. Vale? Eta bestea, beti bezala guztiak erradikalak izango balira bezala, eta beti bezala alfabetikoki ordenatuz. Eta honekin aminak ikusita geratuko lirateke, eta hurrengoak izango dira amidak eta nitroderibatuak, hau da, nitro taldea deitzen duguna. Vale? Horiek biak bideo bakar batean egingo ditut, nahiko simpleak ikusiko ditugulako, eta orduan bideo batekin nahiko. Eta geratzen zaizkigu bakarrik ja, sufrearekin dauzkagun konposatu organikoak. Eta horrela, ja ikusiko ditugu, zelerako bada espada guzti horiek.